Gaur, urtarrilak 24, hezkuntzaren nazioarteko eguna ospatzen da. Horrela, zehaztu zuen Nazio Batuen Erakundeak 2018 urtean, kalitatezko hezkuntza inklusiboa eta ekitatiboa lortzeko helburuarekin. Erakunde honek, hezkuntzan, barne produktu gordinaren 6 gutxienez inbertitzea aholkatzen die herrialdeei. Baina Nafarroan, sinatu berri diren aurrekontuetan, parlamentuak barne produktu gordinaren 3,71 inbertitzea onartu du Hezkuntza Departamentuan 2026ko urterako. Aurreko urtean, baino 3,10 gutxiago. Bitartean, dirua xahutzen jarraitzen duten herritarren interesatetik urrun dauden proiektuetan, zerbitzu publikoen defentsan egin ordez. Kaixo, gure lana gustoko baduzu, ekarpena egiguzu. Beraz, Nafarroako gobernuak hezkuntza publikoaren aldeko politika irmoak hartzea eta inbertsio gehiago egitea exigitzen dugu. Ikasleek guri funtzio eta ardurak behar bezala, bete ahal izateko langile gehiagoaren kontratazioa, zuzeneko irakaskuntza saioak jaistea eta ratioen jaitziera orokorra berehala ematea, lan gaizama apaltzeko. Bestalde, galdutako erosalmenaren berreskurapena ezinbestekoa da. Horregatik, mobilizazioekin jarraituko dugu lortu arte.